hitzadina miltza zikloan egon zinen, bai. Eta azkenik, Edurne Azkarate Oiondarra da, interpretazioan graduatua, aulki jokoan ezagutu genuen gehienok, baina ardurako antzesle lanetan ibilia zen, gaztelaniaz eta poloniera. Kontatuko du, nahi badu. Telebista saio eta web saioetan parte hartzeaz gain, azken aldian zaldi urdina antzeslanean ikusi dugu. Eta oraintxe bertan, hau berak ere egindako karpen bada, nahi zuelako aipatu eta merezi duelako gainera, bere lehen antzeslana zuzentzen ari da. Esperientzia, zer moduko? Oso ona. Bai. Bai, pixka da promozioa egiteko. Ondo. Gero kontatuko dizuen. Bueno, kazetaritza gordina, entretenimendua eta antzerkia ondo ordezkatzen dituzte, lurralde ezberdinak, generoak, eta beraz, ahozkotasunaren hiru adar ditugu hemen gurekin. Eta hori zen asmoa, pixka bat, hauen gandik jasotzea, esperientzia dunen gandik. Behar bada oso telebisibo beratu zaigu kontua, beste adar batzuk ere badaude, irratian noski ilaskiko badu esperientzia, pentsatzen du Frankek ere bai, ez da? Bai, ari naiz horrein ere esatian, pixka bat, gaztelaniaz, Orduan ez da balizu. Eta, hemen ere badaude bestelako kontu batzuk, hemen badaude interpreteak adibidez, eta interpreteak ere lan egiten dute ahotsarekin. Horiek guztiak batzea interesatzen zaigun, baina, pixka bat, hasteko eta behin gutxienez, nolabaiteko sarrera egiteko, ilaski zurekin hasiko gara, galderatxo pana eta joango gara ikusten bai. Inpresioa da, zure kasuan, hasieran euskara batuaz egiten zenuela, lan, hausiki, euskara gaztean eta bestelakoetan, eta gerora egin zenuela nolabaiteko aldaketa, eta euskalki ere txertatzen hasi zinela, ez dakit gutxinaka, nola izan zen hori? Impresioa da esan dute? Bai, impresioa da. Mitotik asko dago. Abortzu bat, zehazte aldera, iruditzen daztelako nero zer eta guztiza dauz esan du negaz aurretik. Alkarregaz gaurbetan eta alkarregaz esperientzize konpartiten, abortzu bete iritsiko gara bakotxak testu inguru jartzen, ez da? Gauzetik. Irudituten dazt, aberastasune dala bakotxak dakarren dana. Euskal Gizeka azken aldizain dagoen ez da idaketa, oso tristetzen hauie, beste 2021 urte edalako, eta bestelako helburu batzuk eukibidulako euskera idagokionez. Frente asko zabalik dauz, eta irudituten az danok itxasontzi berdinen guzela eta nolabide berdinen. Ordu nolako ez da galtzen gara nien, apurtxu bete nik sufritzen dute bai. Aberastasunea dela irudituten az dau, oso zabala nahi, gerota zabalago nahi, hizkuntzako eta onelako eztabaidatan, bai, gero kontratzen nahi oso zorrotza nahiela, zuzentasuna eskatzen dutelakon, euneko nik, hau oso pertsonala da, ez da izango igual, oso, modan dagoen gauze bat, bai, irudituten daz, ikasten dagoenari, noski margen bat itxi behar datzola, iristen da punto bat, ikuste duten nien Twitterren eta honek, nik ergatiboari agur eta ez dutela beliko inoiz. Gure hizkuntzek ergatibo dako eta ederra da, eta oso ondo dago ergatiboen kodiek barneratzen duzenin eta erabiltzen dunin hori dalako gure euskariek, eta hori dalako gure hizkuntzien ezaguarrezetakoa, ezta? Orduen, zuzentasunien oso zorrotza nahi, eta batez ulergarritasunien oso zorrotza nahi. Frank eta bezu, noiztik ez duten gara, ez dauki problemarik inoiz. Ez da garazorik, problema ez ulertzen arazo esangotzat. Ez da garazorik gure artean alkar ulertzeko. Batu eradako, tresna hori edako, alkar ulertzeko ikusten du nien. Berbaren bat ez da ulertu edo eza molderen bat, ezberdinera gero gure lan haitzen du nien, edabide baten. Ezberdintzen dut bebai edabide bat, eta hemen, gertutasun honegaz, neure bururi itxitzen zat, neure apurtxuet, bestelako erregistro baten jokatutie. Irudituten azte erregistruek badiela klabie, honetan danatan, eta esaten zentunen arire, egizena eta anekdota txiki bategaz ulertuko daudana. 87, 21 urte dagoteznik, ize 25 urte pasadiez. 20 urteko neska bat, iristen zara irrati batera, sasoi hartan, 25 urte atzera bota bidea. Asko aurreratu dalako nerako esan baduke. 25 urte atzera bota, irrati bat, Donostire, danak ziren Gipuzkoarrak,
Gipuzkeraz hitz egiten zabier, baina oso gertuko edabez batuerana, hemen dana batueraz hitzen dabier. Bueno, anekdota da, momentu baten, irrati formula zan, eta, ez dako horren beste importantzerik ez dakit, oso esaldi laburrek. Angelu Alden kontzertua, ikusten zu, hilan 18 izan, ez da, hilan 18an, azten zera kontukitzen zer, 18, martitzenan, 7:30, urtean eta batek dinozt. Aizu, haustu bertzen. Aizu, hemen batueraz hitzen, berda? Bainot, batueraz, martitzena, orduen zan, hori problema zan, hori gertatu da esan duten, neure hogei urtiekaz, barkatu, martitzena, asteartea, gaurregun azten zara, ostiralien, barikuen, eta azten zara sartzen, eta zeure buruaz, jolasten, apurtxuet, iruditzen daztelako, lehenengokuen arrotzeingoa da, baina zazpigarrenan danok ulertzen gara. Orduen, apurtxuet, joku horretatik, da mitue hortik dator. Martitzen bat esan da, edo ostiral bat esan, bariku bat esan da, emoten zaborako hemen Bizkaia zerretan zauzela. Pasaten pasaten da gauza batalako, azalpen txiki bat egin, aurkezpen txiki bat egin, ikusiko zui egoltzan zapatuetan, batu eraz du, aurkezpen bat dalako oso enkorseta hau, eta, ezberdine da gauza hau, ezberdine da irratizan ikitzen eban, telefonoz jentilaz berda, orduan jenti ditzezaban, topo gaztea botu batzuk endoteko. Orduan da, Jon Alfeti Jontsemuz, nola galarun bata, Eta, gero Pepito Berniketik, Pepito zelan zapatu. Orduan, sarrerak, agurrak, txisteren bat, sartuten nahita, apurtxu bat, keinu bat egiteko, gertutasun bat egiteko deitzen dauenari, askotan ikusten dut, adinen arabera, gonbidatu bat, badakoten beldurtute, gertatu daztelako eta horrek asko tristetzen hau. Gure inguruko edo gure herriko edo gure herriz emondin jontzuten da, ondino 2008 badien entzuten da. Eta horreko zara telebiztara eta itzegin gonderi buruz? Ezken nik ez dakitze euskaraz. Nik ez dakizuen euskari. Ez dakizu batu eraz igual, edade askoko, zorionez, danok alfabetatuta gauzelako gaizena. Bai esaten zu, pertsona batek esateko, nik ez dakitze euskaraz zego gorra daude, badakizu eta badakigut ulertuko gara. Orduan, keinu horrek eitzen, orduan ikusi honik nire ibilbidean zehar beti jende egazte ibili nahi dena, oso bitxitan ibili nahi bakarrik aurkezten. Beti egon nahi du bat ematekin, lehiaketa, beti egon da katxonde hori jenti egaz. Orduan, irudituten naz, gertutasun puntu bat badala jende inerriak entzeko, soltatzeko eta olako gauzetarako. Asko hitz egin alda, oneri buruz, esango neuke, bestelako gerra batzutan gauzela, euskaraz nimi dule, bakotxak dakarrena beti ona dela, eta aberastasun hau gehitzeko dela, eta, eztabaida antzu hauek eta eztabaida zaharkitu egia gainditu behar duzela, 21. mendean, ez gauzelako 20. burgazak esan dauzken moduan. Batuteko nizun zein zen mekanismoa edo irizpidea, baina naturaltasuna, bertutasuna ipatu dituzu, beraz horrekin gendituko gara. Apurtuet, zer ditzen zu, irrati formula bat, enabil informatibo bat aurkezten. Orduen, 20 urteko neska bat, irrati formula bat egiten, irudituten daz, gaur egun aurkezten dauen pertsona batek baino, malgutasun eta jokorako parte da izan dakola. Esan zut, beste formatu batzutan ibili garana, aurkezpen oso zurrun nahi dienak, edo goltza baten aurrien bazauzen, ez dakizera aurkezten, oso zorrotza da eta oso zurrune da, eta euskara batu perfektuen joan behar da, noski, horretarako daude bai. Irudituetan daztor, bada klabia da, registro ezberdinek, ez dauzen, irakurketa egin egoeriena, eta purtsu bat gero tresna da zela. Amurizak dinon moduen, ez da, nire zukalkize da, nire txien nahi txotena berba, ez dala hau, askoz zarratu hau edalako. Gero nire euskalkize, eta gero, estandarra, batuera, eta horrek danak erabilitze, ez dakot inongo arazorik inogaz komunikatzeko. Eta ez duk inoz, orduen, jolastu, apurtxuet. Franken kasuan, nik uste dut inori bat ezkero Frank, zure izena botako lukela, ekialdeko euskalkiei, izkerei referentzia daiteko, horren
erreferente gisa. Zer iruditzen zaizu, adibidez, Lapurdiko, Baxenafarroko, Zuberoko, Bizkairako, nahikoa ordezkatuta daude gure mundutxo txiki honetan, beste kolore horien artean, Ilaskik aipatzen zituen kolore horien guztien artean. Ongi egiten duzu, hizkerak aipatzea pluralean, zeren maiz aipatzen da iparraldea dena bat izanen balitz bezala, eta ez da arrasala, nik, hizkuntzalariak ez dire ados izanen nirekin, baina ez du importa, nik lau aldaera bezala sumatzen ditut, batua, bizten da, batua, adibidea hartuko dut, joanen gara, guk zenperen ganen gare. Gan, gare, edo ganenga, sukaldeko, ganenga zenperen eta ganenge azkeinen. Eta orduan ama eta aitarekin jadanik badugu, diferentzia handia. Eta, Baxenafarroan gehiago, joanen gira, Uztaritzeko janan, eta Lapurdi barnek aldean ere bai, nik uste Senper eta Uztaritze arteko janak banatzen du hau. Eta gero xuberoan, ez dakit xuxen nola erraten dute, ez dut oino ikasia, hango uska erraten dute, euskara, uska. Eta, Ilaskik uste dut ideia onak bota dituela, omistan da gehienetan ados gare, nahi agetuko nintzateke debate handia izatea gure artean, baina ideiak ekartzea eta aberastasuna aipatu duzu, aberastasunak bizitasuna ekartzen baitu. Eta hori da importantena, jokoa, jostatu ere bai, azkenean, erregistro desberdinak izatea, kontua da, eta hortan eragiten du, ez gara ziko hemen Euskal Herriari buruzko eztabaida handia egiten, baina gure lurraldea hain da zatitua eta gure denbora gehiena pasatzen dugu azpimarratzen beti zer desberdintzen gaituen ordutegiak, janaria, ohiturak, ez dakitzertan pasako dugu gau osoa hemen, eta behin ez dugu aipatzen, edo ez aski, bide bat, irekitzen dugu pixka bat, eta gu bezala beste batzak ere bai, zek elkartzen gaituen. Batuak adibidez, badire zenbait lujalde Euskal Herrian tokiko hizkerarik ez dutena, nik Arabako Errioxa dututko goan adibidez, eta hemen baituko edurna azkarate, Euskaldun berriak direnak Ipar Euskal Herrian, Arabako Errioxako euskara bera egiten dute, hori ikasten dute, eta gero hori, zatitua baita dena, ez dugu ikusten, gehitu egin behar dela, zeko ari gara beti zatitzen eta kentzen, eta egin behar dena da gauzak hola gehitu. Gero, zonbat ordezkatua garen ere, gure edabideetan eman dezagun, gero, 3 milioi Euskal Herritar bali magara, kasik denera, gu 10% bertzerik ez garen. Eta gero, zer gertatzen da, gure etxean adibidez egiten, nik daki gara, nukeak atxipegi nahi, baina orain, ego Euskal Herrikoa ez den kazetari eta ahots bakarra, ni naiz. Ez da beti hola izan, egiten, baina faktore desberdinengatik, orain, hola. Gure egiaz baita normalizatua sail askotan eta gurean ere ez, Gipuzkoak edo Bizkaitarren nintzek lan egin dezakete Baionan, eta asko pozten ez hortaz, baina Ipar Euskal Herrikoek ze toki edo ze bide uzten zaigun, adibideak hartzen bali badituzuen, nik gogoan dut gure, iparraldean horenak bezalako saioen ondo aparte, Jokin Etxeberria, ibizen Txiloen, Arantxa Irigoienek aurkeztu zituen denboran hitzetik hortzeratu ezalako saioak, eta gero Maialen Arzaiu zortxerugu orain arratsaldero, Erdi Gipuzkoarra, Erdi Lapurtarra, nire ibili da initze, ikasketa guztiak eta egin ditu, baina lasterregina da itzulia. Eta, ez dakit ez zen gelda, azten nahi zelarik enez gehiago. Hori zezekatera, nahiko ordezkatuta ote dagoen. Gehiago egiten alda, gero ahozkoan balimada nik ez dut bakarrik gure etxea aipatu nahi, bertze edabiteetan ere bada eta hogara ere bada. Egin behar duguna da batua erabili eta gure koloreak ekarri. Ze mailetan, irrati formulan ikusten gehiago egin liteke, eta albistegietan ere bai, albistegietan, nik uste dut batua zari naizela, baina hori koloreak txertatzen dizkiot,
gero percepzio arazoak ere ditugu, zeni hasi berria Euskal Telebistan ere, eta gero aipatu behar da, gure edabideetan, badire Euskara zuzentzaileak bada, Euskal Zaindia, baina bakoitzak botatzen du zerbait, eta irizpide zehatza zein den, ez da argi, ez da bat ere argia. Orain ere, bakoitzak botatzen du nahi duelarik nahi duena, eta azkenean guk egiten duguna, sortu edo pixkanaka, hola, entzaiatu, biztan da, datu erabili behar dela, baina nik jota egunero entzuten dut, nik dakidala jota datuan ez da sartzen. Eta mugarik handiena Ipar Euskal Herritik ikusita, jota, batek egio behar, hola, baina horrek, kristoren muga, senpertaka bai gorriak lazarelarik, horrek egiten du, hango da. Eta segurazkin ere errek ere, bai, hor behar da, hautsi bat edo zubi bat, azkenean guk egin nahi duguna da zubi gintza, baina dena ere ezin da kronika batean egin, eta percepzio desberdina dio, zeni hasi berri Euskal Telebistan, epengo ikusentzuleak, ETB baten, zioten frantsesez ari nintzela, eta kronika bera zenberetik, entzuten nahi dute, espainolez ari zara. Beraz, zer referentzia dugu, beti zatik eta hortan gare, eta pixkanaka, gero gauzak umorearekin ere hartzea, eta sortzea, bizitzea, bizitasun bat ekartzea, egia da, drama bat izaten alda, zer goi urte dituzurarik, hasi berria, eta ez dakizu, ari zara zure voluntate oberenarekin, eta batean botatzen zuten, haintzazu, berdeuko eskara, haintzazu ala, eta gero ez da ulertzen. Nik uste dut jo behar dela, zuzentasunerat eta erdarakadak bazterrean ustea, baditugu hitzak biltzen gaituen zuztenak edo denetan, betiko adibidea da, gero guztien dizute, baina, eta Goenkale aipatzen zen, baina bai, holako euskara bizia eta zuzena, eta azkaineko, nire ama ez daki idazten, ez da alfabetatua, baina ulertzen zuzena balin bat da, egundaino ez du problemarik izan, Goenkale, behar den bezala konprenditzeko. Azkeneko euskaran ari zen, hori. Eta holako gauzak egin behar ditugu, guk utzi behar ditugu prefeta, suprefeta eta holako zikinkeriak gobernu ordezkaria. Eta zazpilu galdetan ulertzen da. Eta hori, simple. Hain zaila ez da. Registroa aipatu duzu ebiek, koloreak aipatu dituzu ebiek, beraz, nahiko bateratxu. Eurnean, zure kasua, hemen sartuko gara, nik uste, hau ja zirikatzeko pixkat, Euskalkirik gabeko lurralde batetik zatoz Zarabako Errioxatik. Hori nahi genuen. Aurreiritzien arabera, eta Ilaskik aipatu dituen gauza horien gatik, besteak beste. Orain oso modan da hori, Batzuek esango lukete oraintxe bertan, zuk ez duzula inoiz euskara naturalik izango. Zer diozu? Bueno, antzerkik esatoz gainera, oraintxe bertan. Nire igual pixkat korapilatuko naiz, baina, bueno. Baina uste dute hartuko ditu dala zuen ideia batzuk. Berriz ere, iruditzen zait hau dela euskalkidunak versus euskalkigabeak auzia, antzua dena, Ilaskik esan du. Baina, bueno, batzen dira gauza asko, ez? Nondik etortzen da naturaltasunaren araua edo zeinek erabaki du zer den euskara naturala. Ni euskalki gabea naizenez, iruditzen zait arau hori etorri dela euskalkidunen handik. Ez dakit, hola den, ez dut bota nahi horrelako harrikada handi bat. Baina, bueno, nire sentsazioa hori da, eta orduan barruan daude gauza pila bat, alde batetik zer egin du nahi gabe, zer agian nahi eta balitz ez genuken egingo, txiste bat, baina. Zer egin du periferiak orain arte, barruan zegoena babestu, ez? Bizkaiko mendebaldeak, Arabak, Nafarroak ere, iparraldeak ere badu, babestu du euskara, batez ere Bizkaiko alde batean, Arabako iparraldea eta Gipuzkoa, babestu egin du, ez? Mugak edo arresiago izan gara, eta guk galdu genuen garai batean gure euskara, eta orduan ez dakigu nola iritsi garen momentu batetara nun euskara naturala erdialdekoa den. Hori gero ere aipatuko dugu gaiakorako baita. Claro, zer gertatzen da horrekin? Agian nire garaia baino aurrerago, baina egonda sentsazio bat, eta oso eskertuak gaude beste leku batzuetatik etorri direnean adibidez Arabara edo Arabara Errioxara,
baina sentsazioa izan da asko, bigarren mailako euskaldunak izatearena, euskalkirik gabekoak, ez dakiz zer. Eta garai honetan nik sentsazio daukat hori apurtu, duela urte batzuk ja desbinkulatu nahi izan garela gure euskal izate eta gure periferiako euskal nortasunaren bila. Momentu batean asumitu dugu, behitu, arauak zuek jartzen badituzue, gu ez gara horra iritsiko, zer ez gara zuek. Orduan, ezin gara zuen bezalako euskaldunak izan, ezin dugu zuen naturaltasuna onartu. Ez garelako tolosarrak barkatu. Orduan, zer egiten ari gara nire sentsazioz eta arabar bezala. Gure euskal izatea, gure euskal nortasuna sortu gure euskeratik. Orduan, niretzat, nire euskera naturala da. Hori da asuntua, eta gainera gustatzen zait hitz pila bat txertatzea, nik ere egiten dudana da, eta jende asko parra egiten dit, eta kriston momentu honak ematen dizkit honek. Nik egiten dudalako euskararen max-mix bat. Osea, euskara batuaren, zer euskara da nire, batua da nire ama hizkuntza, egiten dut euskara batuaren batura, ez? Laiketa edo aberastasunaren ez zuek aipatu dituzuen kontzeptuak. Ni noa iparraldean saiatzera, eta lan esaten dute errepika. Ostra, eta ensaio iruditzen zait super gaztelaniazkoa bezala. Eta iruditzen zait bertan badagoela hitz bat esateko ensaio, baina euskaldunagoa edo jatorragoa edo nire ez dit inporta txertatzen dut eta orain errepikak egiten ditut ensaio beharrean. Ni nago hoi honen eta ez dakit gaztelaniatik edo euskaratik datorren badago hitz bat esateko nahaste borraste edo horrelako desorden dela txandrio. Eta guk esaten dugu. Daukat txandrio bat ganbaran, orduak sartu behar ditudala hor. Eta txertatzen dut, ni noa iparraldera berriro eta esaten dit Simonek zuzendari, eraman ekintza bururaino. Ostea, ze kontzeptu ona, bururaino. Eta ni noa museoan jolastera eta noa nire 7, 4 eta 2 sotakoekin hor dagoan dira bururaino. Ulertzen da, ez? Ni noa txertatzen, eta jende bati, igual euskalkidunei, nik hau egitea iruditzen zaila arraroa. Zeren igual leitzar batek ez du esango zelan. Baina hemen Gasteizen, niri horrela gertatzen zait, jendeari berdin digu. Esatea zelan edo zer moduz berdin digu esatea apur bat edo pixka bat. Guretzat, euskara hau naturala da. Orduan, ez dakite, nik entzun izan dut euskara batu, euskara galdua. Betiko hauzi hori, ez? Ez dakit, igual ez ditugu bilatu behar hain gertu etxaiak. Uste dut, euskalkidunek beraien euskalkiaren jatortasunaren alde egin behar duten bezala, nik nire euskara eklektiko max-mixaren alde egin behar dudala eta borroka berdinean gaudela. Azkenean helburua baldin bada, ahalik eta euskal hiztun gehien egotea, ez? Orduan, zuena berreskuratuz eta pixkat kontzeptu horietara bueltatuz, hori da euskara naturalari buruzko nire hausnarketa. Uste dut agian, nik belarri egin dudan bezala, nahi behaztu kontatuko izu eta 11 urterekin udalekutan iparraldean egon nintzenean, nire lehenengo konbertsazioa lapurtar batekin. Berak pentsatu zuen bikote ginela, nik esaten niolako guztiari bai. Ez nuen ezen ulertzen, nik egin dut belarria. Nik ulertzen ditut bermeotarrak, ulertzen batuz lapurtarrak, eta ez batut zerbait ulertzen, egingo dut belarria, oza zabaltzea da, ez egin bezatela beraiek belarria gure euskara naturala asumitzeko, ez? Hori zen. Hortxe, kolore gehien dituna argita garbi, araba irabazte. Bueno, bai, euskalki kontua ekarri dugu lehenengo gauza hona, noski, behar bada hor ikusten direlako ezberdintasunik handienak, baina etzen asmoa inundik inora ere euskalki buruz eta batuari buruz eztabaidatzea. Segundo bat, edurnak esaten zagonan arire irudituta aztelako borobiltzen dagoela lehenengo erron dago, ezta? Esaten zabiltzen nien, gu eskara zuek. Ja, ezke zuek gu gara, oza, danak bat. Eta egituzan, eztabaida honetan, eta 2008 bateko otsailean emetik abiatu da. Orain arte eskaralako abiatzen zen orain arte, emetik. Edurna zer zelan esaten gero lapurtera naztaten, gero ez dakiz zer. Edo arek ez da zuzena, edo zurie ez da ulertzen edo.
irudituten naz, gu eskara zuek, bai, bagara, osea, danok gara gu, eta zuek gu zan, eta gu honetan sartzen gara danok, eta irudituten naz, bueno, hori abia puntua dela, izan dara irudona. Bai, eta gero, gauzak neurrian eman behar direla, Euskal Herria aipatuz Bizkaiera, nire iruditzen zait, baztertuenetakoa dela, eta ongi hartzen bada, hiztun gehien duen Euskalkia da. Zeren Bizkaiko euskaldunak hartuz eta Gipuzkoako zati handi hori Bizkaiera zari dena, beraz Bizkaierari ere, nik ez dakit, baina beharko zaio toki bat eman, beharko zaio nonbait, beharko da, eta hori txertatu, eta gero noizbait gelditu, momentu batean edo gure duzu, nik ez dakit hori barkatu, zergatik barkamen askorretu behar du, eta hain euskara garbi eta hain ideiak garbiak dituen, nahiz eta nire bikotea ez izan, hori behar du. Eta ez genuen ongi elgarro datu, eta gero beste gauza bat oso gogorra, erran duzu nahi laski, jendeak erraten digulariko da, eta hiztun osoak eta onak direlarik ez dakit nahiko euskara hori horrekinean gelditu behar da, zeren horiek nik uste askotan, guaino bizitasun askoz gehiago dute eta errekurtso askoz gehiago. Beraz hori ere tokian emartzen dira. Esaten nuena, ez da kontua ere euskara batua eta euskalkiak jartzea mai gainean, edo gehiago zan ahoskerari buruz, eta behar bada zuen erreferentzialtasunagatik, batekoa edo besteak, baduzuen honabaiteko eragina jendearengan, jotaz, barkatu. Ez dakit euskara egin duzuen zuek hausnarketarik zuek proiektatzen duzuen euskaraz. Ahoz proiektatzen duzuen, ematen duzuen irudiaz, zuen nahoskeraz, zuen intonazioaz, edo euskalkia utzi dezagun jale batea, komentatu dugu. Ez dakit horrelako hausnarketarik egin duzuen euskara ahoskera ona dudan, ez dudan, egoki ote den, jendeak ulertuko duen. Bueno, une oro, gabiltz horretan, azkenien publikoen aurrien berba eitzen zulako, eta gure lana badalako hori bebai, ezta? Eta hausnarketa horrek egin, eta esaten gabiltzena nik nire buruagaz eztabaida oso ezberdinak eukidotez bi hamarkadatan. Neuk ezberdinen agilako, orain eta lehen. Ahoskera gure kontuen, claro, batu ere euskalki kenduta, txarra da harintasuna. Turbuei hartzen batenik, jentik esaten zuen, ez da ulertuten. Ez que igual da 6 kuntzatan, ez que ez da ulertuten. Ilas ez da ulertuten. Claro, harin numerako, ez da ulertuten. Orduan, gure lana bada hori neurtu, ondoa oskatu, ahotsarekin berbaitzen durako. Hau dana, gure euskera eta gure hortik aparte. Lan bat egin behar zuen ezeuk, zeure buru ikusten asko ikasten dana, ez dana gustaten hori ariketi eitzen bai asko ikasten dana, eta kurtsu bet hortik bagoez, ni inspiratzen haurie, nik jarraitzen dut honek ez da baidak. Ezta? Eta ni inspiratzen haurie honek ez da baidak. Eta hortu nartu dut idea bat bestetik bat, eta nau, Amuriza ipatu duen barriro. Nau Amuriza elkarrezketa duten, liburu betatan dagoelako, neska bat leku imposiblean. Eta zuten zat, bueno, segean, tituluera. Nahi eta jarrita dago imposiblea. Baina, ezin eskoa dalako ez dakizeko nota, ezin ez dakiz, zer bakiz nor. Eta orduan botaten dauz, 5 minutuko erantzun dut. Eta nuen etxera, pentsaten, kotxin horretan, baina, ostera, nik ez du pentsaten horretan gauzita, baina bai pentsakot. Orduan hau, ez da nilon, eta erabiltzen dut, berba bat, ez dana erberakala bat, bai, zehatzau datorrena, edo, esan dako, eluierren sartuten nahi esterizen, eta urteten dozten adierak, ez da gustaten, ez da ulertuten. Orduen, barriro beze aztapena, rotulo bat idatzi behar baduten programarako, zeri buruz berroketan gabiltzen, eluierreko adiera joan behar da rotuluen, hori dalako zuzena. Bai, ahoskotasunien tita gabiltzena, Franken ama ikusten dauena gauza eta neure ama, ze bota biot? Babizek, orduen, jolastuten dut, bategaz, bestiagaz, imposibli ezinezko, imposibli ezinezko, holako gauzek, ez da adibiderik honen adibide zehatza dut topatu beharko neuke, bai egunero, hartutu dut esan adiera batzuk, kontzeptu batzutan, bagabiltz, zientziari buruz berbetan, beste gundien zer zan bilatu dutena.
Bueno, bestakitz, kontzeptu bat oso zabaldute dagoena, eta hizkuntza askotan, eta sartu, eta, bueno, batzen ez ulertzen, ezta? Eta orduan esaten dut, bueno, edo oso harraru edo niretzat lehenoko aldiz entzun dutena, eta bar. Orduen hori, erabili behar da, idatziz banabil, rotulo bat bada, bueno, bai, zuzenekuen tita-tita gabiltzena zer erabilikot. Orduen da egitezen guk egiten du, ariket hori gure hizkuntzi ezer esaten duen. Nik esan nuke oso konstientia dela nik egiteetena, une oro. Nogaz nabilen, ze gairi buruz nabilen, gaizek ze jakintza maila eskatzen duen, beste batzuk zerez, orduen hor, bueno, pues egiten zu, jolasten zu erratxuet, horregaz. Hori da, gure lanaren zati handi bat, ez du ematen, mainan bai, bertsolari, antzerkilari, kazetari, aurkezle eta nahi duzuen eta sail guztietan, naturaltasuna dela landua den zerbait. Gezurra ematen du, baina bai, hobekio ulertarazteko mezuak aipatu ditudan eta lanbide desberdin horietan, nola egin dut, nola hobetuko dut eta hori egun guztiz, azkenean nik uste dut, ikasten dugu egun guztiz eta gogoa dugu hori Andoni Gaineke botazuen behin eta genera frantsesez aderazzi zuen le naturel et un artifice bien travaillé, da naturaltasuna biziki landua den zerbait eta hortan gaude, hola denak eta maila hobetzen dugu. Nik ez dakit bakoitzak baditu hola bere bizipenak ere euskararekin eta ahozkotasunarekin. Ni orain aixeago ari naiz euskaraz gaztelaniaz edo frantsesez baino, baina ez da beti hola izan. Nik euskara momentu batean kasik galdu nuen, 13-14 urtetan, hobekio ari nintzen biztan da frantsesez ikasketak egin bain nituen eta gaztelaniaz ere ari ginen asko doni baino duzunen, eta etorretzen momentu bat, nun aita txita matxirekin, gainera lauak ezagutu ditut, bi azkainen, bi senperen, iztun osoak, baina zentzu guzian, eta berriki arte lauekin bizi izan naiz, orain zendu dire, lauak. Gurasoekin ere euskaraz ari naiz, azkain eta senpereko aldaeran gehiago, gehien bat gero bat, eta orduan beti hori oinarri harturik, eta bakoitzak hortan badu bere bidea, eta gero beti hobetzen edo beti gogoan ahozkotasun hori ez baita gauza bera entzinako behar bat aipatuko dugu bat. Idaztearena, asko orain gure gizartea, gure jendartea hortan baita, dena idatzian, dena prestatuan eta bat-bateko tasun hori ere bada, ez bertsolariena bakarrik, bat-bateko albiste batenen nola kontatzen da, hobe albezain ongi euskara jakitea, bere ala zuzeneko bat egin behar duzu, zuzenekoaz gain sarrera idatzi behar duzu, tituloiak ere bai, beraz hor, dena joan behar da, eta, txio bat egitea arresa da, baina, txio bat egiteak ere laguntzen du gero, zeak tituloi horiek azpian ematea, baina ariketa da, eta dena dira batean egin behar da, eta kazetarien lana behar da, erresago da, animatzaileena baino, zeren kazetaria adibidez hain da neurtua eta laburtua, baina zuek sarerik gabe egitzen zarete, ordu zuzenean, eta xapo, bai, eta zuk galdetegiet amaitzen dute, galdetegiet prestatu alzu, nondik nora zuen, bai zure lehenengo galderan, beste puntara bazuez, agur, entzutera nator. Orduen hor, hor kanpora urtetezu guztiz, eta, beti esaten dune, ze lanetan zauz, ze prestatute duelako, oso zurrume dalako, albiste bat edalako, edo zuzeneko bat eta konbertsazio bat pertsona bategaz. Eta bera entzuten zauz eta berari jarraitzen zauz. Niretza garrantzitsuna dalako, bera gustora egotie. Ez nik kruston galderi ditxie. Orduan dinozu, entzuten hau eta aldotena egiten dut bai, ezta? Ulertu, jarraitu, eta, ez berdina. Gauza berdina esaten gabiz. Bai. Lurne, zure kasuan? Zientzien badera. Eta osnartu duzun, aipatzen genuen behar bada, ez? Improvisazio kontua badagoela, nuke batean, ez dakit, behar bada antzerkian ez da inbesterako, baina ez... Galtzen espazara, bintzak. Baina ez dakit horrelako osnarketarik egin duzun, zure euskarari buruz, nola ahoskatu momentu batzuetan, edo? Bai, nik ez dakit euskaltzaindiak proposatzen duen prosodia bat edo melodia bat hobesten dena euskaraz hitz egiteko, zen lekuko melodiak daude eta
Eta niri, pertsonaki, uste dut jende askori gertatzen zaiola, itxasten zaizkit. Orduan, eta gainera antzeslea izan da, ez dut arazo bat bezala bizi, gero jendeak bai egiten dit parrez, porque, claro, egoten naiz 3 egun bizkaitar batzuekin eta izten ez etxera, esaten zelan. Eta egoten naiz iparraldean ensaiatzen, eta ezakize. Orduan, itxasten zaizkit. Egia da, arlo pertsonalean uste dudala, hobetu berdin aberastu, nire euskal mundua beti izan delako oso txikia, honen bizi izan nizenean, eta bizi izan nintzen, 18 urte bete arte, eta gainera gero gaztelaniaz egin dituen ikasketak. Orduan bai egin duela, ariketa kontziente bat, eguneratzeko, literatura idazteko, orain podcastak daude, dakizer, eta, neukan hori pixkat desoksidatu eta ariketa gehiena ikasteko. Gero, lanabes bezala, improvisatzeako garaian, antzerkian dena esleitua eta idatzea aurretik asko improvisatzen delako, hor bai eukinituen zailtasunak gogoratzen dut ebentuak bezala nik euskaraz lan egin duen lehenengo aldia. Zeren, autuan nengoen, gaztelaniaz improvisatzera edo hitz egitera agotza baten gainean. Eta niretzat oso garrantzitsua izan zen, momentuan, pixka da absurda da, baina jarioaren gauza bat da, jarioa hartzen joatea, gero, adibidez, ni hemen egon alizateko hitz egiten, eta nik hori ez neukan txikitatik, etxean bai, egiten genuen euskera, claro, zure amarekin zer hitz egiten duzu, jantzi duzu gerokio, zer jan duzu gau, baina gian nire sentipenez ez dut hitz egin euskara sekula. Ni udalekuetan egoten nintzenean, izaten zen, nire urteko aste bakarra euskaraz bizi nintzena, ez? Eta gero honen, ikastola ezakizer, baina oso erdagunea da. Orduan, gero arlo profesionalean improvisatzerako garaian bai eskertu nuela Euskal Herriratu eta bertan bizitza normalak elikatzen didala lanerako lanabes jario hori, eta gero ja behin testua idatzia dagoenean, ez zait iruditzen ezberdina denik edozein teknika euskarara aplikatua. Hau da, ondo ahoskatzea, letra guzti bere garrantzia ematea, bukaerak ez jaustea, esatariek lantzen duten dena, guk ere antzerkian lantzen dugu gure erara, eta tokatzen zaizu, adibidez, bazaldi urdinean, itanoa erabiltzen, nire egunerokotasuna erabiltzen ez dudana, eta idatzia dagoen enean eta zentzua dagoen enean, txertatzen duzu oso naturalki, naturaltasunari buruz ari garela, eta ja lanabes bihurtzen denean, ez zait iruditzen arrotza. Niretzat bidea da bizitza arruntetik edo pertsonaletik jasotzen duzuna gero ja lanabes bihurtzen denean, hor lan esparruan euskerak edo ahoskerak noski hobetu dudala, ETB-en hasi nintzenean lanean ikusten nuen nola hitz egiten zuten denek eta esaten nuen nik ere bai. Baina horian ezen nire euskera zen, ikastea, nola hitz egiten den kamera baten aurrean. Beti ulergarritasunaren alde. Baina ez zait bat ere ezberdina iruditzen euskararekin egin behar duguna dela, ulergarritasunaren alde, ondo ahoskatu, argi edukiz ere esan behar duzun, eta lan komunikatibo bat den enean komunikatzea lortu. Punto. Hori da guztia. Lehen aipatu ditugu jotak eta horrelako kontuak, Lornek ere aipatu ditu, behar bada erdialdeko, Euskal Erdi hori, askotan aipatzen dena. Zaite, referenteak baditu zuen, Euskara esaten duzula, poliki hitz egiten duen honiek, nik honek bezala hitz egingo nuke, edo horrelako zerbait. Baina hori guztuten asko bestiena, hori da beritzen. Maite mintzeko zer? Giputze nafarra horre bezek. Kapo gelditu naiz. Edurne bazauzia. Iruditzen da, hori oso politxe da, ganera. Bestie zetak,
zein bidi emoten ostian, zein bidi ona, TZ, TX, horreko euskaranak, guk apurtxu bat landu behar izan duz, ezta? Egiz da lakonbitu edurmetin jana eta Frankek esan dagoena, nik esaten inogaz erderaz berba. Hola nabu bai, ezta? Oso txartu ditxo bat erderaz berba, asko pentsatu behar dut, buruak ez duz funtzionaten erderaz, eta, nahiko trantze pasatzen dut horretan momentuetan, ezta? Orduan, karo, zure hizkuntziek, esaten baina, zer da euskera zuretzat, zer da ez dakizen, hori gauzek esaten dienen. Jo, gana, ze pentsa dauten nor nahien, neure burua zerbaitzeko, zua zerbaitzeko, danatarako bariz, ostatu non behar esplikaziorik zer da nire hizkuntzien niretzat, erdaldun batek ez dago nahi negote, guk bai, ez da? Osa, zehar gure da naudena. Bai egiz da, gauze batzuk eta kodigo batzuk, ahoskeri dagokionez, ez dako zuz, kontroltutan zer adien, unibertsitate garaien eta klasekidien eta zeon teitzen daudera honek, hermanikur. Rezetak. Rakatuarek, San Fermietara sakara de enamora, zer esan enamorako? Orduen, iruditu asko sopolitzea dela dosa beratxa, gero geuri bezaten dozko hielako. Ze doini politzeo. Orduen, ez da bez, bai, emoten doztin bidize, oso ondo hitz egiten dagoena zuzentasun, batzuk da badakitzi bankara eta asko guztetatzune, neuri bai. Ibanek azte horretan egon, Ibanek eta bizok, Ibanek niri beran etxeku eitzen dauz, asko itxiko oso bitxitan eitzen dauz, ez da bitzen inogaz. Betitzen dago lan batu beraz lanien eta bebai, ez da? Guk itzen du lan oso etxekue bat abestiegaz. Da gara ikusten egon, ze gazte, gu oso gazte hasi ginen batera lanien, ze jario, ze ona, ze hizkuntza ona da, geratzen dutzen nintzen, zein bidi. Orduen, edo zeinek ondo itzen dagoena, berba, indiz emotozku berez, hizkuntza danatan, klaro, hizkuntza danatan. Beste hor zerri zure. Baina ez nago, ez daukat horrelako izen bat edo referenterik, baina egia da admirazio hori sorrarazten duela bere euskarkiarekin edo gabe, baina euskaraz superondo moldatzen den norbait. Zoragarria da, eta niri horrek ematen dit admirazioa. Zakit, momentuaren anekdotiak kontatzeko. Momentuaren. Gogoratu naiz, udalekutan gaundela, ni begirale, etorri ziren batzuk txibatu ziren, ez? Eta esan ziaten, eske tipo honek egiten du pila bat gaztelaniaz, erdeaka da pila bat, ez dakizte, bakizte, tokatu nintzen bazkaltzen tipo honekin, berdeotara zen, eta ez dakit nola, atera zen gaina edo berak egiten zialako horrela erderakerekin, ez dakizte, bakizte, eta bera ere ez ero oso zegoen, ez dakit, klaro, euskalki honen dramak nik ulertzen ez ditudanak. Gauza da, esan nion behar, baina zuk bermeotarrez egiten duzu eta esatik, bai, jode, klaro, nik bermeotarrez egiten dut euskara, superondo puztu zen, arrotu, eta esan nion, tio, ez dara konturatu, azkaindarrez egiten dutela larrabetzuarrez eta azpitarrez eta hemen batuera ez egiten dugun bakarra garela Aroarri Zubieta Gasteiztarra eta ni. Egin bermeotarrez, eta tipoari egizion zerbaitek, igual zituen 14 urte, eta berak uste zuen Euskaldun ezberdinekin egoterako garaian batua erabili behar zuela, eta gian ez zeukan praktikarik, eta egin zuen horrelako kortozirkuito bat, eta momentu batean esan zuen, bermeotarrez. Eta antxe jarraitu zuen, eta, klaro, drama batzuk nik ulertzen ez ditudanak, baina badirenak ere bai transfer bat, ez? Hala ere hori izatidako dramien, gaztiek gure herrizen ez da bilako nahitzen euskeraz. Orduan horreitzik dinot. Problemi hori da. Problemi da, belarrezen jartzen mazun dormion, gaztiek ez da bilatzen euskeraz, uniek ez da bilatzen euskeraz. Orduen, non galduko gara? Eitzen esaten dutena ez egiten eskarala ulertzen ez dakiz zer. Orduen, nahi eta zan, neure begizek ikusi dut gure herrizen ze pasadan, eta orduen esaten dut, eskare egon dira, parkezke eskatzen bat batua bat, batxingau bet tokako zantatzun, kasualidazio dut orduen, batik ez dagoelako ulertu eta bestik ez dagoelako esaten oso serio da gertatzen dana herri batzutan, eta gurien bada oso serio gertatzen da biena, orduen,
oso politxe da honek eztabaida kaoskerak ez dakiz zerbait erakutsi bidatzoie, zer dan garrantzitsu bere transmisioan ematen bide, irudituten daz pelikulia beste leku baten dagoela. Hau oso ondo dau, hemen gauzenak gustatzen da askulako nau, eta horrek buruz gogoetak egiteko bai, irudituten daz tork zeo zer dako gutxe egiten, transmisioetan ez bakarrik hizkuntzan, kultura orokorrien bebai, euskal kulturan bebai, eta hor, bueno, bestelako argi-gorri batzuk biztu behar diez momentu honetan, horraitxek esaten dut, honek ez da behirako zondu dauzela, bai, ja, beste sasoi baten jarri beharko binatekela, denok, zelan ezkara ulertuko alkar. Angolan 29 hizkuntza dauz. Beste hori nahi orkestra maten bizkaizan zenbat hizkuntza bat egin. Angolan 29 hizkuntza dauz. Jo, 29 hizkuntza dago egin, ez di ulertuko alkar, bai, ulertzen gara. Euskalki batzut izela, eta diferentzia zein da. Azkanien, soinu ezberdin bat? Bueno, hortako gaitasun euki behar dugu gai, horregi aurre egiteko, ez da? Admirazio osoa ere bai, gaztelaniazko azentuarekin, 3 urtean euskaraz ikasi eta euskaraz kriston jario daukana castellano azentu batekin, eta dauka kristoren karrerilla, edo Argentinatik etorri, edo Kolumbiatik etorri, eta beraien melodia horrekin ez, igual ez dela euskal melodia ezakizter nongoa, baina euskara kriston jarioarekin hitz egiten dutena, eta niri horiek ere bai ematen didate admirazio pila bat. Beste nonbaiteko azentuarekin ez, guk ingeles ez egiten dugunean bezala, niko beto ulertzen ditut, ingeles ez ari direnean indioak, frantsesak eta errusiabak ingelesak baino. Berdin, admirazio berdina sortzen dit, kanpoko batek euskara ikasten duenean eta bere melodia eta musikalidade horrekin euskara ez egiten duenean. Eta esaten dit, bai. Osea, admirazio osoa. Modelatzaile ekarna. Bai. Ez. Nahi dut, ez da inbeste, hemen kezka noski ez da euskalkiari buruzkoa, edo bakiari buruzkoa, guazen berriz ere sartzera erreferentei buruz galdetzen dizuen batez ere normalean erreferenteak izaten ditugulako Gipuzkoarrak eta gizonak. Normalean nortik jotzen dugulako. Eta... Nor egon da telebistan ba. Eta horretara egin duazen, pixka bat, normalean hor egon dira beti erreferente horiek, eta behar bada kolorei buruz hitz egin dugu, erregistrari buruz hitz egin dugu, Argentinak datorren baten, melodiaz, sonoridadeaz hitz egin dugu, hortik zijoan pixka bat aldera, bai? Ni naiz originala izanen, niretzat eredugarria da biziki gainera ekatu duzu, Iban Garate, eta gainera bere ibilbidean landu ahal izan ditu erregistro biziki desberdinak, zenik zautu nuen txiki-txikia zelarik eta Goenkalen Joseba medikuare semeatzen Aitor, eta gero bere bide egin du, eta egia da, eta horrek ikusten duzu, gure albisteriak apusten dituela, eta egia da. Bai, usabiagoa bera, osea, nahi dutezan anomia iztu dira, bai. Eta hori da, azkenen gauza bat sortzea, ez? Eta ozkotasun eta zuzentasun horretan, erreferentzia da dudarik gabe, eta gainera pertsona eta lankide bezala, Iban Garate baino hobeagorik ez da, eta erraten bertze izen bat ere, nik hainitz minesten baitut, eta biziki maite baitut, Xabier Euskitzen, alde hortatik emez originala, denentzat, askorentzat erreferentzia da, eta bera ere saila inetzetan, baina hor ere naturaltasunez ari da, baina badakigu landu gaudela biziki, berezkoa eta landua biziki, eta hor bide bat. Eta zure galderari erantzuteko, bai Gipuzkoarra, baina Gipuzkoa ere, arrazoi geografiko, historikoengatik eta herrian eta euskararen motorra izan baita eta gadelako eta egunkaria ere bertan sortu zen eta indar asko eta euskarazko irratiak egon dire bertze lugaldetan ere bai, eta saiakerak eta esperientzia handiko gauzak eta euskarazko lehen telebista Maite Barnetxu Idarraitarrak egin zuen Frantziako telebistan deskonexioan, 1970an, Koxomen Iriondo, Televisión Españolan euskaraz hasi baino lehen. Baina izen bat, baina aspaldi izan duzen ere Maite Barnetx 86an, eta gero emazteak, aipatzeko, hori izen pixkarra galdera, Gipuzkoarrak eta gizonak, Andoni Aizpuru eta Xabier Euskitze eta Iban Garate Azkoitiarra, eta egia da, emaztetan gutiago behar bada badirela, nik gogoan dut biziki, bere garaian bide berra egin zuen eta geroztik eta bideetan ez dugu gehiago ikusten, Estitxu Fernandez, lesakarra,
generatitzitu biltzen guretzat, senperetik hor, eta nafarrak eta goi nafarrera erabiltzen dutenek, hola, zubi bat ere egiten dute, egiten aldute, pixka bat mugaren eta bi aldeko bi euskal egiekin, eta gero gustuak daude, eta izenak, eta gero zaila da, ez gara hasiko hit parel bat egiten, hemen Euskadi Irratian ere iztun bizidionak daude, eta niko guandu beti Arantxartza, bera Euskal Filologian ere ibili da, eta horre zuzentasuna eta horbiltasun bat, eta jende asko. Egia da, mazten referentziak emateko, gehiago pentsatu behar dugula, eta galdera egin baituzuela, pentsatu behar izan dugu, baina bertanaz izenak beti domaizen. Niretzat garaiarekin da, Gipuzkoarra eta Gizona privilegio kontu bat da, tokatu zara hor, erdian, hemen jarri dute telebista, hemen jarri dute egunkaria, eta ez eta bai, kasualitatea da, garaiak ekarri zuena, pentsatuz 20. mendean, Gizona eta Gipuzkoarra esateria ez egizari, referentzia hori bai, referentzia modura edo naturaltasun landu horri admirazio osoa aipatutako tokatu dira Gipuzkoarrak eta Gizonak izatea horrelakoa delako gure mundua, klaro, pentsatzen dut 21. mendean, hori dela gure lana, ez? Horiei eskerrak eta orain ere lekua. Beste edozein esparrutan bezala. Bueno, besterik gabe, pixka bat antolatu dugunez, txiringitua guztia, ez dakit, somatu zuen inoiz prestakuntza faltarik. Prestakuntza faltarik, ahoskeraz, ahozkotasunaz, komunikagarritasunaz, aipatu ditugun kolorea emateaz, naturaltasun horri buruz, aipatu diren kontu horiei guztiei buruz. Eta ez dakit beharrezkotzat jotzen duzuen, horako horik. Bai, prestakuntza falta ikaragarria, nik lehen bota dut, eta handia egituko zaila askori, baina irizpide garbirik ez dago, hain bat enpresetan. Eta gero, irizpiderik ere ez da, nahasten baitugu zuzentasuna eta ahozkotasuna, eta posible da, zuzen ibiltzea ahozare garelarik, ez baita gauza bera, testu bat egitea, hori adibidez erdaretan, gaztelaniaz edo frantsesez edo, argi dute, nun ari diren, norekin, norentzat, eta euskaraz ere bai, ezen baitu batxe egin bide, eta nik ez dut horrein eta dena batean ez ezautuko, baina zuzen ibili nahian beti kronika bat irratien telebistan edo bertzen duen bait, beti edo prentsaurreko horroroso horietan, beti ari dire, hola, irakurtzen Irazki Serrano, Berniotara, eta ez dakite nun arnasa hartu behar duten, nun gelditu behar duten, nun adierazpena egin behar den, guk adibidez Ipar Euskal Herrian oso astuna gara, eta egiten duguna da prentsaurrekoa lehenik, eta gero mikro hartu, bazterren hartu bidatua, aktorea adibidez, eta galderak egin, eta hau, pixka bat, bizitasun gehiago lortuko dugu, ze bestela, hau bakarrik ikusiko zaio kameran, eta azkenen izango da irratia telebistan, ez? Eta gero, beste gauza, prestakuntza faltan testuetan adibidez, eta auzi hori nik uste, ez da trenkatua bat ere, oposaketak egiten direlarik adibidez, neurtzen dizute zuzentasun bat, baina irratiko kronika bat idazten ari zara, eta ematen du, Bernardo Atxagak, hobeto idazi behar duzula, baina Atxagak idazten ditu liburuak irakurtzeko, eta guk egiten ditugu apateko kronikak. Eta adibide grafikoa emanen dizuet, hain zuzena izan nahi baitugu, ari gara beti bezain ongi idazten, eta gero hori ezin irakurriz, ze hau egina baita irakurtzeko, gogoan edo norberaren baitan nola, ez irakurtzeko hola hauz. Eta nik ez dute ganen orain dena hobekio dela eta Euskal Herrian eta Frantzian, ez da pentsature, baina egia da hortan, eskola, kazetaritza eskola, arras desberdina dela, eta hartzen aldituzu zenbait prentsa artikulu tituluak beti dire, maiz hitz jokoak. Hasi hitz jokoak egiten gurean. Gero, kronikak ere, idatziak dire asko, aditzak erabili gabe. Aditzak eta aditz laguntzailea erabili gabe.
Adibide bat emanen dizuet, egunero hemen entzuten diren kronikak badakizue, gaur Euskaltzaindiaren presidenteak aurkeztu du hiztegi berria, paso kazetariei bai, gaur idatzi du aurkeztu du berri berdin, eta Frantzian, adibidez, Frantziako eskola hartzen baduzue izango da, azoka bat buruz adibidez. Erosle asko gaurko azokan, herritarrak trumilkan lehen ordutik, plaza bete-betean, saltzaileak pozik gaurkoan oroitzeko modukoa. Eta aditzik ez da. Eta Frantziako karte entzunenek hola idazten dute. Ni saiatzen ez, nire gauza ez gain, eta dosi homeopatikoak hola sartzen. Baina hortan irabazten da, zeren, ari naiz irratia egiten, ari naiz duplex batean erantzuna ematen ilaskiri, edo ari naiz Bernardo Atxagaren horako liburu potolo bat idazten. Hortan desberdindu behar dugu, eta erdalegietan hori argi da, gure kasuan adibidez biziki argi, eta Euskal Herrian ezan betzen. Hasierako aberastasunaz lotute, hori da gure aberastasun ere bai. Arrotu ingo nahi. Nik ez dut egin inoiz prestakuntza falta dagoetenan sentsazioa. Besteak beste, oso zuzena irudituten daztelako eta hori jara sentsazio bat eta sentiten duten nien benetako da eta jazta. Beste batek esan boztu nahi dagoena bai ez dutele sentiten entzazio eztuko. Han izan da jaia, behin eukiko bentaja bat jota baz. Han izan da jaia, esaten modaten nik. Eta nire ondoko esaten badagoen. Jaia han izan da, irudituten daztelako edo jaia han izan da edo. Jaia, behiru dituten daz, zuzena dala berana eta zuzena dala niri, orduen ez dakot inongo problemarik horregaz. Orduen, prestakuntza falta nire doinue zuzena dalako. Ezberdina izango da beste batena, baina zuzena da. Orduen, alde horretatik. Bai, orduen, bueno, pues aberastu dezagun, beste kontu bata, gero edurnek jarri dagoena kontuen, argentino bat badator, baina hor ja gehitzen du ez de bai. Amaitzeko beste zerbait ere baldin duzu gehitu? Bai, nik referentzia txiki bat egin nahi diot hezkuntzari, uste dut ez dela aldatzen, hezkuntza arautuan publikoki hitz egitea, zure ideiak nola helarazi, kristoren estres momentua ez pasatzea hori gertatzen den aldiro, eta ez da beharrezkoa bakarrik gure moduko ogibidentzako, ezik eta onuragarria dela. Edo zein ogibidentzako, edo zure bizitza pertsonalerako. Orduan, simpleki, prestakuntza falta aipatu badugu, uste dut oroar. Eta gainera Euskal Herria gain izan dela ahozkotasunaren transmisioaren oinarria bertan egon izan da, uste dut justu hori galtzen ari garela, ez? Edo komunikatze maila hori zuzeneko maila hori eta suposatzen dut hezkuntzak egin dezakela ere bai hor zerbait beste prestigio gehiago daukala idatzitakoak, baina zerbait baldin bageneukan irabaztea euskaldunok hain zuzen ere ahozkotasuna zen eta badirudi orain akademiaren alde edo kontrako bide hartu dugula eta hori berreskuratzeke geratu dela. Benetako tarte bat ere nahi genuen izan, ez dakit ez dugu abixatu, baina bai zen intentzioa zuei ere hitza hartzeko aukera ematea. Beraz, nahi duzuenean, ez dakit, Iñaki zuke mikrorik izango duzu hortik, ez da? Bai. Hau pasu. Orduan hori egingo dugu. Batek erabiltzen duenean, gero berriro eman niri, hartuko dugu, bale? Orduan, norraitek zer zateko badaukan, ja? Altzar ezalazua, eta... Badira gauza gehiago, hemen Erratu daitezke gauza gehiago. Imanolek eta Lurdezek gauza asko izango dituzte, esateko, orduan zuek aprobetxatu tarteak. Manuel, horrengan abixatu, ez zegoela garbitu behar, mikrofonoa. Hainbat berri emailean pentsatuta nire galdera beraz behar bada Frank zeuretzat da egokiena. Iruditzen zait askotan idatziaren gakoak edo klabeak nahiko
xehetuta edo gero eta xehetuago ditugula, noiz funtzionatzen duen ondo idatzizko testuatek, ez hain xehetuta daudela aldiz ahozkoak. Eta lehen aipatu duzun egoera batean, ez, berri emaileak batzuetan bat-batean, baina beste batzuetan aldez aurretik prestatuta, albistean non behar duenean, agerikoa da alde ikaragarria dagoela batetik bestera, bat-batekotik aldez prestatura. Baina batzuetan iruditzen zait, aldez aurretik prestatutako horietan ere idatzizko testu bat dela oinarri. Evidentea da, aldez aurretik idatzita eta buruz ikasita edukitzeak ze lasaitasun eman aldion berri emaileari, baina askotan izaten dut inpresioa, horrekin naturaltasuna ere galtzen dela. Eta batzuetan ez ote den beste bideo bat, hitzez hitz buruz ikasia baino zer esan agarri edukitzea eta hor nolabait sueltoago edo ibiltzea. Ez dakit hau formakuntzarekin ere behar bada lotu da, ez lehen atera den bezala. Baina batzutan iruditzen zait hor, askotan gertan zait, albisteren baten entzunez jarri, ez zait iruditzen gainera inpresioa dudanean bat-bateko kontua direnik, eta ez ulertzerainokoa ere sortatu izan zait batzuetan ustez buruz ikasiegia dagoen diskurtsoak, ez da. Ez dakit horren inguruko galdera edo hausnarketa ez da izarra, baina. Bai, nik ikusten dut gero lehen prestakuntza falta zela, gure aldetik edo ean presak ematen diguten edo Euskararen Akademiak berak lantzen duen, azkenean berroeta idatziz eta berroeta adozkotasuna ere landu, lantzen alda bide askotatik, antzerkiaren bidez, bertsolaritza ere kultura guztiek ez dute, olako eta disiplinariko guk badugu, nik ez dakit, bertxotan baina nahi da, zenbait gako ere hor ikasitz edo laguntzen aldu ahozko adierazpen hori. Eta iduritzen zait, gero ez gara hasiko gure etxearen auzia egiten, baina egia da, ETB batek adibidez zenbait gabezia ditu, ez ditu duzu etxarrez gaur konponduko, baina bat argi da, hortan dela, zeren Euskadi Irratiak lortzen du bizitasun hori, eta ETB batek, bertze arazo asko dago, erdutegia, eskaintzen den eta baina egia da, gaur egun albistegiak hartzen baditugu, gure albistegiak oso garbiak dira, nik sensazio dut batzutan, garbiegiak ez dute diren, gero zaila da, zeren prestakuntza etengabekoa da, edo etengabekoa izan behar luke, zeren egunero ez badan, astero baditugu hitz eta konzeptu berriak etortzen dira Ameriketatik, etortzen dira Bruselatik, etortzen dira ez dakit nondik, batean, ikusten duzu, iaz ez genuen eta saio gaur eginen, gure hiztegia zenbat aberastu den azken 12 hilabete hauetan, eta hor bai bada huts bat edo hildo bat landu behar dena. Zailago da, irudizegaz lan egitea bai, Zailago da, irudizegaz lan egitea, testu bat naiz eta prestatu dauki, eta bakotxan estiloen arabera izango da, baina gidoi batzuk alzuzeruen edo dana idatzita, ezta? Orduen zuk ideia burun badakozu, gidoiekaz zuez apurtxuet kontatzen, kontakizuna egiten, edo dana idatzita. Orduan esatariaren abilezian arabera, dana idatzita badago ez igartie, buruz ikastie testu bat tortura bat da. Tortura bat da guretzat be bai. Gure gabezien artien badau, zuk grabazio bat egin alzu kamara bategaz edo bi kamaragaz. Orduen, bi kamaragaz grabatemazun aurkezpen bat. Karo, batek hartuko zu laburre eta bestik hartuko zu paisajie, eta orduen montaketan taka du, Kamara bakarragaz urteten mazun, lau aldi izin bizu gauze berdine, plano ezberdinetan, gero montajien egoteko. Orduen hor bai hitzez jun bizana, bestela montatzen dagoena zoratuko da. Orduen hor bai, ezin da, niri gustatzen az gidoiekaz lan egitea. Orduan buruan barakitz zer esan, alzara apurtxuet luzetu edo ez, bai hor zu ez informazio moten. Tortura bat da hitzez daruzu nien. Orduan zuzelako. Gaur hemen aurkezteko duguna, ez da gizaren, izarraitz mendilarroan, aztez gaberretan, da ja, lehenogoko berbatik. Ostra, ze mendizan hau? Izarraitz? Orduan, karo, basau zen pentsaten, edo ez dakiz zeinen zuzendaritzapean. Juan Jose Miguel ezen zuzendaritzapean, eta hasieratik zabitz. Juan Jose zan, edo Juan Mari zan, edo
Pentsa, hori pentsatzen bazenitz, ze aurkezpen natural egozun hasiera. Hau pasoek, ongetorri, hemen gauz, ez da buruz hitz egiteko. Orduen, asko zari hau da, irudiz eta zabiltzen nien, eta hitzez hitzekue, natural agertzea, baten badue, bueno, lehenenguen badue. Nik uste hitzez natural agertu daitekela eta ez da beti lortzen, eta pena bat da, antzerkian dituzorako ez dakizan bat hilabete errepika. Adibidez, baina ikusentzunezkoetan denborak asko zeuden murritzagoak dira. Azken lan egin dudan ETV, Euskaraldiari buruzkoa izan da, eta elkarrizketetan ateratzen ginen kamera bat bakarrarekin. Eta egin behar duzu aurkezpena, erekin honen parean, eta esaten duzu behin ondo, eta gero lan behar duzu beste hirutan, kamera bakarra dagoelako, eta eske esan dut behin ondo geratu da zora, garrik iluna horrarekin, ez dakiz zer, zuhaitzak txori bat pasada paretik, nola nahi duzu hori errepikatzea. Eta aldiz, Antxontelleriarekin egiten genituenean esketxak, bai ala bai, 2-3 kamera egoten ziren, hor bapatekotasuna sartzen zelako, imposiblea zelako errepikatzea dena berdin-berdin. Orduan, klaro, esketxak askoz naturalagoak ziren, kamera batek erabatzen zuelako Antxon, besteak ni, besteak orokorra, eta orduan egin dezakezu horrako ping-pong jolas bat irudiekin, eta pa montatzen duzu segituan. Baina, klaro, Ilasbek esan duena, irudikatzeko nire perspektibatik. Gero nik zuzenketa bat egin nahi dute, orain goturatu naiz, nik aipatzen nolarik eta bat, albistegi ezeari nintzen hau da nire sailaz bereziki, gero egia da, hortan desberdindu behar direla, biztan da programak, zeren gure oso formatatua da, hau da, bato behi niretzat luxua da, batutan egin behar ditut, 50 segunduko kronikak, eta gero referentziak aipatzen genituelarik, hantzi dut, eta ez bakarrik lagunak eta lankide honek garenako, baina Ilaski bada, referentziala ere saio horietan zuzenean, eta nik konturatu nintzen bereziki Baionako bestak aurkeztu genituelarik bakarrik, Baionako herriko etxearen eta balkoinean, gauza da nik minutu bateko kronika egitea eta botatzen dut eta jarripetzik gainditzen dut denbora, baina Ilaskirekin nintzelarik gero, sarerik gabe, aririk gabe, sokarik gabe, prontarrik gabe, deus gabe, paperik ere ez ginoen, hola, eta ordu bete. Ordu bete, retornoa eskaz, nituen entzuten zure galderak zaratazelako, eta hor ikusten da, nolako zemairako, kazetariak eta erreferentziak ditugun, eta sortzen duzuen bide bat, eta lehen izen bat ere aipatu behar minuke, antzerkia eta bertsolaritzaren ekarpena zoin izan liteken ere, Maialen Arzaiuzaren izena aipatu behar da, egiten duen lana, hasi da, gauza asko ukitzen ditut, nahiak bezala ukitzen dituen guziak eta gauza ederrak bilakatzen ditu, eta egia da, kronikalari, bertsolari izatetik, aurkezle izatera pasa da, eta bide bat lantzen ari da, eta egia da, baditu gura, biztonek gauza honok ez dut, eta utzi nahi impresio hori eta gure itxaren kontrari garela edo alderantziz bat ditugu jende biziklonak eta denak haunditzen eta hobetzen gara gure lanbidean, baina hortaz aparte diot gaurko gaiari buruz, hauzkotasunaz, gure artean ere ikasten dugulako, edo datak ikusiz batak nola egiten duen, zeka zaba da bermeokoa izatea, baina gero ikustea nola bere ibilbidearekin, bere jatorriarekin eta nola eramaten duen hori saio desberdinetan ere bai, eta egoera desberdinetan, egunen edo gaien arabera, eta hori bai. Eta gero joztu bukatzeko, eta batzutan ere ez da errexazek zaila da, hauzkotasun horretan ere aritzea, zeren gizartean orokorki ikusten baduzuen, ea nola adierazten dutan hori ez dut ere taliban eman nahi, baina askotan baloratzen dena mediokritatea da. Gaizki hitz egiten duenari, gaztelania, utziko zaio, eta hori hola da eta hola da. Eta zuzen hitz egiten duen batean, hau pedantea da, edo euskaraz, apaiza bezala mintzo da. Nire eramutan diratzen, baina zu apaiza bezala mintzo za. Baina ni ari naiz senperen gauza duzu eta lehen aipatu duzu, amarekin, nahi dazu ura, nahi dazu gatza, hori erosi duzu. Tonu eratorrik mudo. Baina gero, biztan da, nire Euskal Telebistan, tokatu zaizkit nire lanbidean, da, aipatzeak gai batzu, senperen eta familian eta euskaraz, sekulan santan ez ditut aipatu, ez aipatuko, eta ez aipatu nahi ere. Zer bat da zuen zutia. Nahi dut esan, onelako
bai informatiboan esaten gabiltzen apurtxu bete, zure galderatik, ez da, irudituten naz, informatibo danak, beste hizkuntza batzutan beha oso ertxiet izela, eta, bueno, askotan kontatzen dauenak ikusten da hain argirako zela bi esarri esango dagoena ez da bilera kontatzen, azkanien, eskabiltz erakusten, eskabiltz horretxetin jotzut informatibo ondara gauze bat, gero, honelako, bueno, injunien esatari lan guziek eta bar, bueno, besterako plazan eta mediokritatea aipatzen nuelarik zen, baina begira zazue, espena hori askotan gertatu baizaizue denai. Hemendik atako bagina eta taberna batean zerbaita ez du, 6 urteko neskatxa batek botako badu esaldi eder bat, ongi errana, ongi adierazia, zen zuburuke. Hau, zen lista zen, markatu, hori adierazi nahi zuen, hori pentsatzen du, hori sentitzen du, eta hortan ere, ez da baita beste nora baitena eramaten du, baina auzkotasunarekin lotua, ongi adierazteagatik ere, orduan hobe isilik egotea, edo gaizkin hitzatzea, edo... Ez gara zaleak. Besterik badago, bestela joango gara isten asuntua. Sorpresa. Abizatu zaitut, Ez, nik usten dut, lasai broma da, uste. Benetan, Broma da. Denbora daukate, lasai, denbora daukagu. Bai, ederra izan mazan zozketegi, jeusten da leku mikrofonoa, eta batek hartu, galderi delako zergaitik, nik badakizu itxik etorri gara, zergaitik etorri gara guena, gaur. Zuek. Nahi dut esan. Interesatzen dazku danotako hori komunien apurtxu eta elkarrentzuten gabiltz eta oso gironien eta respetuzkoen eta elkarrentzuten gabiltz segun arpizek ikusten gauzulako eta jarraitzen zabiltzirako. Interesgarri izango nintzateke, bai, erosen jartuta, zeitxik interesatzen dazku honek, niri asko, nik badakiz zeitxik, bai, ikusen moduen, Egin ezagio bestela zilekin bezala. Bai. Pasa, benitu. Baina, orain ezin da. Guk etxeratzeak indua zeietan dugu, bihar atxaldeko zeiek arte ezin dut etxeratzeak. Izurriteak beralde honak ere bat dituen. Ez nik pena ematen bukatzeak esan gabe ze gustura nengoen ia gauza guztiekin. Ez, baina ilazki zuzenean, noski erregistroak aipatu dituzu eta jolasa. Eta hori da gure ardatzetako bat, uste dugu euskararekin jolastu egin behar dela dudari gabe. Ez da horregatik pluralak eta horregatik hori dena. Alegia gure baliabide bat da. Eta ahoskera eta hor dago, nik uste dut, emberetzikoan, behin baino gehiagotan esan genuela, horrein aritu naiz testuak eta irakurtzen, eta Juliak ere bai, alegia ahoskerak eta ahozkoak, baina ahoskerak berezkoa duena da gorputzarekin egiten dugula. Beste guztiak, gramatikak, zerak, hor gorputza dago, eta horregatik da horren importantean zerkia, eta horregatik izan da horren fitxaje ona guretzat Julia Marin harrapatzea. Nik uste dut 94an edo hasi nintzenean kontu hauekin, esan duela nik pozik arro, ni ere puztuta, baina euskaltzaindian horrek. Nik esan nuen ahoskera ikasteko, irakasteko, hobe zirela antzerkikoak, antzerkilariak, kantariak, antzezeak, bertsolariak behar bada, ez da, filologoak baina, ez da. Imagina ezakezu ez arrakasta, ez da, horrek ezakezu. Orduan, alde horretatik, pozik, ez da, jotaren kontra esan duzun horrekin oso ondo. Egia da, hor dago mugat, hor Gipuzkoarra gara, daukagu jota. Beaz, anti-espainolista beran zenbait gauzatan, ez horrekin ez. Horrekin ez. Beaz, hori zainduan noski, horrek ez duzu nahi eta bernean, zuk ez dezunik, zeratu behar. Ulermen kontuetan ez dakit horren ados nagoen zurekin, nahi nuke ilazki, baina nik askotan gertatzen zait, eta lehenko gunean euskitza aipatu duzu, gure ikastaroan egontzen Bilbon, eta esaten zuen alegin pixka bat egiten ez bada, eta horretarako daude zubiak, eta horretarako dago batua, erreferentzia pasibo, besterik ez badugu. Hori gabe, askotan ez dugu elkar ulertzen. Batez ere gauza du, ez elkarrizketa zuzenarin, batez ere maite mindu batean. Baina gaia zaila denean, maila goixamarrekoa... Gaia zaila denean, ez da inor, ez dagoena estandarran egiten.
Hori da kontua, horretarako da. Bai, Horretarako da. Eta orduan aipatuzun izenagaz oso zurrun gabiltz eta oso zurrun ibili gara, eta ez da bie parkatzen ez ebez. Eta, galtzen da, jende asko... Horregatik erabat zuri ere eskerrak, frankera bat ados. Hortarako da, batua gure lanabesa, eta gero gehitu daiteken guztia. Eta Edurnek esan duen bezala, eta horre ere ia saltaka hasi naiz pozik, ez da prosodia ez. Zorionez, Euskaltzaindiak ez du proposatu prosodia bat. Ez ideala, ez zera. Ez du proposatu, ez du proposatu prosodia bat. Eta beharko genuke, zu bezalako asko prosodiak itxasten zaizkiona. Eta gaina bere bizitzan zehar, prosodia desberdinak itxasten baldin zaizkio Bermiotar batekin da biderako Maite Minita Bermiotarrena. Eta Xuberoan pasatzen baldin baditu bidute hango harrapatzen dara oso ondo, baina bat, edo puska bat harrapatzearekin nahikoa da. Eta berriz ere, olako gauzatarako doinuak ikasteko hizkaitz egin beharrean segidan hitz egiteko eta antzerkiak, esatarien prestaketa berariazkoa, listo, gutxitz egiteko. Nik justu hitz bat egia da, ahozkotasuna ari garelarik ere, aurten hainitz galdu dugula maskara txarragoengatik, den bezala erateko, eta gero, hobetzeko zeren hemen ere pistak edo etxerako lanak edo igortzen baititugu ere, baina badire lantzeko bideak, nik uste denen beharra bada, Lehenokoena, oraingoena, Arabako Erioxa eta Tutera eta Xiberua eta dena kontuan hartuz, filologoak ere bai, denen beharra badugu bide hortan, eta erreferentziak diren asko ere, hor dauzkagu grabatuak eta etxetik ikusten ditugunak, ahotsak bilgunean, zenbait elkarrizketa egin baita Euskal Herri osoan, mintzoak.eus ere bada, Euskal Kulturirakundeak egin duen webgune horretan, eta nik denboran ere elkarrizketatu nituen senperen 18 lagun, 9 gizon, 9 emazte, eta hor baziren, eta hor bada, 5 egun bali bat dituzuen, segituko minuke, baina laburpen eta horrekin bururatzeko ahaz, zera da. Guk aldatzeko, egan dugu aldatu, edo italian xambiatu, edo kanbiatu, edo lako gauza. Eta nik galdetu nion, orain zen duen eta emazte handi bati, eta nire top 5ean dago, top 5ean, zen beren, eta galdetu nion, miagitze asko aldatu zen, bero gitalauen, mila bezion dio bero gitalauen, hango bombardaketa ikusi zuen, antzen, egun hartan, eta atzu geroztik itzuli zara miagitzera ikusi duzu nola aldatu duen, eta miagitze aldatu, eta guk eganen genuke miagitze aldatu behar, miagitze senperen kontuan arek ere hartu du diferentzia eskapnik uste. Hori da bizitasuna. Eta hori, txertatzen aldugu hori, komiki bati, asisko gutmenetak egilezake komiki bat, edo pelikula bat, edo bertsoetan, edo adibide bat bertzerik ez da, baina hori da bidea, aipatu duzu prestakuntza eta landu baten naturaltasun hori, azkenean dugu gure oinarria, baina olako adibideekin eta eramutan bezala eragile guziekin, antzerki bat, isolari filologo eta denekin zerbait egin dugu, urratz bat aintzina. Omen dago beste galderaren bat, eta oraingoan bai eskatuko dizuela da aburra hitzeko. Takita bai. Ez, uste nuen bazela. Ez, tartetxoa daukagula oraindik. Nahi baduzue lasai, norbertek aldin dauka. Ez dela azken hitzan handiz egiteko, eta nahi baduzue, koloreak eta erregistroak aipatu dituzue, jolas egitea aipatzen zuen Lourdesek hemen eratea delako. Ahoz eta idatziz ezberdin aritzea ere komentatu duzue, naturaltasuna landu beharreko kontu bat dela esan duzue. Helburua komunikazioa izan behar dela, hori Edurnek ere aipatu du, eta elkarren handik ikastea aipatu duzuenez, eskerrik asko hori izategatik horretara etorri garata, laborategia horretarako baita, leziorik ez du inork emango, elkarren handik ikastera edo etorri gara. Zuek beste zerbait erantzinak bat nahi duzu. Azken amaitzeko, prestakuntza horregaz. Iruditzen daz, persona moduen egin behar dugu, ez hizkuntziagaz bakarrik. Ikasi, egunero, zer interesatzen dazkun hori egin, orduen, hizkuntziagaz
nik neukitzen dut gustatzen aztelako, ez da? Orduan, oinarriz zabaldu, klabi irudituten aztori prestakuntza zer da. Ba, irakurtu dut ezen liburu danak euskeraz, ikustu dut ezen programa danak euskeraz, jasotzen duten musika euskeraz, jasotzen duten ikusentzunezko danak antzerki bertsolaritza euskeraz, ni banabil horretan, ni banabil zirkuit horretan, orduan nahi dut esan, itzulpenak irakurten dutez, itzulpena badauen, ez dakize Simon de Beauvoirrena, eta holako totxoak irakurtu dut euskeraz, orduan nahi dut esan, prestakuntza hori da, azkanin gaur burue hori da, ez bakarrik hizkuntzan, gauze danakaz egin behar dana. Eta orduan, hori badakozu, irudituten daz, eukiko zule, klabiek, jolastuteko aurrien dakozunegaz, aurrekuen esan dugune ze aldarte dakon, ze nahizun lortu, nahi bazu graziosi esan, nahi bazu zerizi esan, ez berdina da, orduen, zauk ikusi eta hizkuntzarekin gure kasuan segurazki gure zeregin edalako edan ontzat irudituten daz gure egunerokuen hori dela. Azkanien bat ikusten man zenperekue, arantzakue, oionekue, alde horretatik esatesan duten Lourdes, ez dakot inongo problemarik ulergarritasun alde horretatik. Baraketxelako nondizo eta nondik ez. Eta, zientziari buruzko espazio bat eukidu, Marteri buruz hitz egiten egon gara, eta, noski, batu eraz, jundela, ez datzu okurritzen bestera batera egitea, telebista baten zeuzlako Marteri buruz beharretan. Orduen, ikusi, helduleku egabagozun, ez hizkuntza bakarrik, azkanien gauzea gatarako, eritzi da gatarako, ez da? Azken hitzak. Jazta, ez, eskerrik asko etortzatik. Niri ere asko gustatzen zer gai hauei buruz hausnartzea eta oso berazgarria izan da nintzen. Ni hitz bat, justu uste nahi bukatu mailan, eta azken hitza. Zein den Euskara Hoberena, bakoitzak bat du gauza guztietan eta bere definizioa, baina Euskara Hoberena da egiten dena. Eta nik gogoratzen dut, edurne ezagutu nuela, duela zenbait urte Luson, antzerkia montatu zinutelarik Ander Lipusekin, eta duela bizpaitu aste, naiz behitz Ander Lipusekin, arek erabiltzen du Euskara nahi bezala Lipusek, eta berarekin bazuen aktore bat, Laura Penagoz, kolombiarra, eta markatu euskaldun berrian naiz eta bertzea eta erandiot, baina markatu ikusi zaitut antzerkia egiten ordu bete pasa, euskara zoragarri eta Euskara Hoberena da egiten dena, eta uste dut, Gasteizen ere oraindik segurazki behar da hori azpimarratu, zeren askotan egon entzute zarete Tolosakoak ezarete, Lesakarrak ezarete. Ze ondo egiten duzuen euskeraz arabarra izateko. Eta azken izena, aipatu nahi nuke hemen Anetxe Goien kantaria, nik ezagutu nuen aspaldi eta frantsesez egiten genuen, zer bera Donapaleokoa da, ama baztandarra, baina badakizu euskararen transmisioaren eten ikaragarri eta handia eta izan dugula Euskal Herri osoan, baina bereziki Ipar Euskal Herrian eta mingarria zaigu, hortaz posible genuke asko aipatzea, zeren ahozkotasuna gelditu garen iztunena ere horrek mugatu du, gerota gutxiago erabili, gerota mugatuago, hori hola da. Askida ikuste hizkuntza nagusiak zergatik diren hain osasuntsu, gaztelania hemen eta munduan, eta inglesa nite kuento, eta dena hola. Eta azkenean Anetxe Goienen adibidea nahi dut, euskara ikasi zuen, egon da garnetegi batean ikasi du, eta geroztik beti euskaraz egiten dugu. Eta hori da bidea, eta daukana ahozkotasuna, daukan kantagintza, eta pixka bat bidea hori dela, eta edurrak duena, joa intzina, guk erraten duguna, beraz mila esker honen dut hori ditz, eta gaizki erranak barkatu. Mila esker zuei, mila esker zerrano Fran Dolosor eta Edur Nazkarate, eta hori zue guztiok, eta zuetako batzuk bintzat, ikusiko zaituztegu, datorren martxoaren 13 larun batean. Eskerrik asko.